laugarren mailatik DBH batera arte, eta ero 15 edo 16 urtetik aurrera, basea eta hori berbera izango da. Igual beste ikuspuntu batetik begiratuko du gauzetara, igual ez dakit, perspektiba igual helduentzako pixka bat landuagoa izango da. Batez be divertigarria itxia, kurtsoa, dinamikoa itxia, ordu bat izaten da, truko batzuk edo atajos bebai. Guk labanduko duguna da gauza gutxi batekin historio bat kontatzea. Con el mínimo esfuerzo itxia. Ez da modu bat eitzeko, eta bueno, azkenian hori da bebai komikiaren xarma. Zu igual nahiago duzu improvisatzea edo gauzak zehaztu eta euki. Zuk egin aldozu zure pertsonaia nahi dozun moduan. Karratu bat izan daiteke, eta haren laguna triangelua. Eta jazta. Eta horrekin bokadioa jarri, eta ja badakazu elkarrizketa bat, eta norberak daka bere modua, eta zure gidoia edo elkarrizketa izan alda supertrascendentala, eta gero pertsonaiak izatea gauza simple bat. Baina nik adibidez beti egin izan dute tira motzak, gehiengoa izango da 15, lauki edo bineta, badakazu improvisatzeko aukera gehiago. Gero igual etxian zaoz edo kalian eta idei bat etortzen jatzu eta esaten duzu hau bakit nola egin eta ze eszenario erabiliko dudan.